Udaletxeko batzar aretoak Eibarko antzerki jardunaldien 56. edizioaren aurkezpena hartu zuen. Hilabete terdian zehar, beste behin ere, antzerkizaleen begirada Eibarren egongo da. Otsailaren 14an hasi eta martxoaren 31 arte luzatuko da aurtengo edizioa. Eta Koliseo antzokian eta Hezkuntza esparruko antzokian antzestuko diren 21 ikuskizunetako 24 funtzio eskainiko ditu. Otsaila ATJ daukagu eta Eibarren ohikoa den moduan, hilabete honekin batera ere, antzerki jardunaldiak datoz, gure hiriko hitzordu kulturalik garrantzitsuena, jende gehiena erakartzen duena. Eibartarrak eta beti bezala kanpoko pertsonak gonbidatzen ditugu antzerki jardunaldietara etortzera eta kalitatezko kulturaz disfrutatzera. Maria Danez eta Pepon Nieto profesional ospetsuek emango die hasiera jardunaldiei. Otsailaren 14an antzerkiaren paperak solasaldian parte hartuko dute. Eta horrengo bi egunetan, otsailaren 15ean eta 16ean, Ai Karmela lana antzestuko dute Koliseoan. Drama, komedia, musika, dantza, 56. edizioan parte hartuko dute 20 konpainiek disiplina ezberdinetako proposamenak ekarriko dituzte. Eibarko agertokietatik pasatuko diren protagonista ezagunetarikoen artean, Juan Etxanobe, Bopo bakarrizketagilea, Itziar Ituño, Ramon Agirre edo Luis Piedrahita ditugu. Aitortu behar dizuet, Eibarren daukazuen kultura ekipoa, benetan badela kultura ekipo bat konprometitua, ez? Eta nik uste dut hori oso importantea dela herrietan. Bertoko langileen konpromisoa kulturarekiko. Eta nik aldiz, nahi dut begirada ipini, beteko dan urte hurren horretan, ez da? 56. edizioa izango da aurtengoa, eta horrek nola ez, bada zera ospakizun handia itzeko arrazoia halako gitarau zabal eta ederrarekin gainera. Iaz erabilitako sistemari eutsiko zaio eta Koliseo antzokiko lehiatilan sarrerak erosteko aldez aurreko hitzordua eskuratu ahal izango da urtarrilaren 26an eta 27an 5:00 7:00 Hitzordua eskatuta, urtarrilaren 28an, 29an eta 30an antzeslanen sarrerak erosi ahal izango dira 10:00 aurrera aukeratutako ordutegian. Sarrerak kutxabank.eusen eta emanaldi bakoitza hasi baino ordubete lehenago antzerkiaren lehiatilan bertan erosi daitezke ere. Kolisoaren laguna txartelarekin deskontuak egingo dira Eibarko antzerki jardunaldietako 56. edizioko obra guztietarako sarrerak erosteko.